Kaixo, ongi etorria, goazen ikustera zatiketak nola egiten diren. Hau, errepasoa besterik ez da izango, ze lehengo urtean ere ikasi zenuten eta aurrekoan. Orduan, kontuan hartu behar duguna, hau da. Zatikizunean, koma baldin badago, guk zatiketa egingo dugu. Baina, baldin badago, zatitzailean, bi kasu hauetan bezala, zatiketa egin aurretik koma hauek kendu behar ditugu. Orduan, lehenengo goiko egingo dugu, ikusiko zuen zatiketa arrunta da, bekoan ez, pauso bat eman behar dugu. Eta orduan hasiko gera. Osoa, 8 zati 5. Orduan, 8 zati 5, bana, ezta? Bana, orduan, 5 bider bat 5, 8 da, 3. Horren, bia jetxi behar dut, ezen dut jetxi bia, koma dagoelako. Orduan, baimena behar dut. Koma jartzen dut, eta horren, bai jetxi ezakeda da, bia. Zenbana da, 6, ezta? 5 bider 6, 30. 30 bira, 2. Jaisten dut beste 2. Zenbana, 4. 5 bider 4, 20 bira, 2. Jarraitu behar dut, normalean ez dut jarraitu behar, ze hemen, koma eta gero, 2 amartar baldin badaude, zatiduran ere jarriko dugu koma eta gero, 2 amartar, ez dugu jarraitu beharrik. Normalean ez da behar. Orduan, kalkulatu behar dugu ondarra. Hori bai dela importantea, jakiteko errorea, hau baldin bada zatidura, zenbateko errorea dugun. Eta hortarako, koma ikusi behar dugu nun dagoen, hemen dijoa, koma ordoa, hemen doa. Orduan, zein da errorea? 0,02. Ikusten ez zuen bezala. Izango izateke, ondarra. Kaso honetan, berdin, osoa zati 4. 0 zati 4 ezin da egin, orduan 0na. Eta, urrengoa jesten hasteko, baimena behar dugu. Koma ematen dugu, eta jesten dugu 2. Zenbana, ez da sartzen. Orduan berriro 0na. Orain, jetxezaket 3. Zenbana, orduan, 6, 8 bider 6, 24 pasa iten ez. Orduan inbarko dut, bider, 5. 5 bider 4, 20. 23, 3. Eta, printzipioz esan dugun bezala, koma eta gero, 2 ditut, hemen ere 2, hola gutziko dugu. Guazen ikusten ondarra zenbatekoa den. Ondarra, jartzen dugu hemen, koma hor dago, 0,03. Errore txikiak ditugu, horrengoz, 3 eunen eta 2 eunen. Kaso honetan, koma nun dugu zatitzailean, orduan koma hori kendu behar dago. Zer egiten dugu? Bietan jarri koma nun dagoen. Nun dago koma hemen, ezta? Hora izango ditzake, egingo dugu biderramar, 2 kasuetan. Hora, hau iteko du biderramar, eta hori biderramar, gelditzen zen, komari gabe, horrela. Hora, asinetek ez zatiketa egiten. Komarik ez dudalako. Hora hartzen dut lehenengo biak. Zenbana, bana, 5 bider bat 5, 6 bat, eta 2 bider bat, 2, eta 3 beste bat. Horran dugu, 11 ondarra. Jarraitu ezaket, orain 0 jesten dut. Zenbana, 4. 5 bider 4, 20, 2 bururako, 4 bider 2, 8 eta 2 10 bat. Bueno, orain, jetxe egin badut, bai ez dago zenbakirik. Zer egin badut, baimena eskatu, koma eskatu, orduan, jetxe ezaket urrengo zenbakia, 0. Zenbana, 4. 25 bider 4, bueno, bukatu da. Horra, kaso honetan ebidez, ez dago ondarrik. Beste honetara joango gera. Kaso hemen, koma eta gero, 2 daude, hemen koma eta gero bat. 2etan kopuru berdina jarriko dugu. 2 eta 2, eta horrein, bai, zer egiten dut, bider 100 bi kasuetan. Horrean da, horrela eta horrela. Aurreko zeroak kendu egiten dut. Horrean, astera ez egiten. Lehenengo biak hartzen dut, zenbana, bana. Bina pasiten naiz, bider bat 0, 10 ondarra. Horrein zer egiten dut, jesten dut bia. Zenbana, 3, ezta? Horrean, 3 bider bat 3, 10 bira, 9, bat bururako, 3 bider 3, 9 eta bat 10. Hau, 0 da. Zer egiten dut horrein? 0 jetxi. 0. Zenbana, 3 egiten badut pas egiten naiz 2 egin marko dut. Horra,
bi bider bat, bi, hamarrean, zortzi. Bat bururako, hiru bider bi, sei, eta bat, zazpi. Behatzira, bi. Orain, arazo batekin nago, jetxi behar dut, eta ez dago zenbakirik. Orduan baimena eskatu behar dut, koma. Eta orain bai jetxi ezak edala. 0 bat. Bueno, kaso honetan, egingo dugu, zazpina. Zazpina ez, bederatzina. Bederatzina, behatzi bider bat, behatzi, hamarrea bat, eta bat bururako, behatzi biderin 27 eta bat 28. Zero. Jarraitu behar dugu? Ez dugu jarraituko, ze koma eta gero bat dago. Utziko dugu koma eta gero bat, espadiguta esaten bi behar ditugula. Bai, hor bukatuko genuke. Eta bakarri fantazio jakita ondara zeilen. Bueno, hemen, arazoa da, koma hemen ez dagoela. Koma hor dago, bat eta bi artean. Horan, guk jarritzen badu koma hau, gaizki dago. Koma hemen dago. Errealitatean. Hor dago, hor dago, hor dago, hor dago, hor dago. Horran kaso honetan, ze izango izateke? 0,001 bat. Eta, hola bukatzen dugu, zatiketekin eta errepaso xipre honekin. Beste bat arte, agur!